Kaixo, ongi etorria La Loca de la Casaren kakorazlanean hasteko online kurtsoaren 3. gaira. 3. gai honetan oinarrizko puntuekin hasiko gera. Lehengo astean hasi ginen puntu bajuarekin, hau izango litzateke, txano batean ikuste borobilan egindakoa, hau da bere itxura. Bueno, hau ikasi genuen lehengo astean, eta gaur ikasiko ditugu puntu altua, hau da adibide bat, ea argiarekin hobeto ikusten den. Honek itxura, korapilloa pixka eta altuagoa agertzen zaio, eta orduan zulo gehiago ikusten da korapillo bat eta bestearen artean. Bai. Eta ondoren puntu ertaina, bien artean dagoen puntua, hau litzateke bere itxura. Eta ondoren puntu irrestatua ere ikasiko dugu eta begiratuko dugu, edo ikusiko dugu zertarako erabiltzen den orokorrean. Bueno, eta orain hasiko gera gure artile berriarekin, honek kolore aldaketa egiten du zuzenean. Hasteko truko txiki bat irakatsiko dizuet, artilea nahastu ez dadin, erditik hartzen badugu aria, tiratzerakoan, ez da mugitzen, eta orduan, nahasketarako arrisku askoz ere gutxiago. Artile honekin, lauterdiko milimetroko orratza gomendatzen digute, orduan, begira, lauterdi milimetroko kakorratza hartzen dugu, eta has gaitezen, lehengo astean ikasi genuen bezala, katetxoarekin. Prest daukagu hemen katetxoa, ikusten duzun bezala, lehengo astean ikasi genuen nola egiten zen, eta egingo dugu lehenik puntu baxuaren errepaso txiki bat. Ados? Orduan, hartuko dugu puntutxo bat, kakorratza bigarren katetxoan sartu, aria atera, eta gero bi eraztunak horrela. Kakorratza sartu, ari hartu, eta bi eraztunak bildu. Kakorratza sartu, ari atera, eta bi eraztunak bildu egingo ditugu. Eta horrela jarraituko dugu lerroa amaitu arte. Iritsi gera katearen amaierara, eta orain puntu altua egiten ikasteko lanari buelta emango diogu, eta lehengo astean ikasi genuen puntu baxuarekin katetxo bat egingo genuela altuera emateko, baina oraingoan puntu altua egingo dugunez, bi katetxo emango dizkiogu altuera hori emateko. Bat eta bi. Orain, lanari buelta emango diogu, lehengo astean bezala zuloak argi eta garbi ikusten ditugu, eta has gaitezen puntu altuarekin. Orduan, lehenengo gauza, aria hartzea izango da. Eta orain, bi eraztun ditugu prest. Orain, kakorratza zuloan sartuko dugu, aria hartu, eta orain, 3 eraztun ditugu. Aria hartuko dugu berriro ere, eta lehenengo bi eraztunak bilduko ditugu. Orain, bi eraztun ditugu, berriro ere aria hartu, eta bi eraztun hauek bilduko ditugu. Eta hortxe, gure lehenengo puntu altua. Jarrai dezagun berriro ere, aria hartuko dugu, zuloan sartuko dugu kakorratza, aria bildu, 3 eraztun horiek prest ditugu, aria hartu eta lehenengo biak bildu, aria hartu, eta hurrengo biak bildu egingo ditugu. Horrelaxe, eta horrela, jarraituko dugu, aria bildu, kakorratza zuloan sartu, aria bildu berriro ere, 3 eraztunak, aria bildu lehenengo biak estali, aria bildu eta azkeneko biak estali. Horrelaxe. Horrela jarraituko dugu, lerroa amaitu arte.
lerroa amaitu dugu ja, eta hortxe puntu altuak. Ikusten duzun bezala, goiko partean ere katetxo bat bezala ikusten da, eta zuloak, buelta ematen badiogu, zuloak ere argi ikusten dira, hortxe, buelta ematerakoan, lanean jarraitzeko, hurrengo bueltan, hortxe sartuko genituzke kakorratza eta aria. Ados? Bueno, jarraitu dezagun puntu ertainarekin. Ikas dezagun orain, puntu ertaina egiten. Hemen egin ditut jadanik pare bat lerro, altuera emateko, lehen ikusi dugun bezala, oraingoan ere bi katetxo egingo dizkiot, lanari buelta eman, eta has gaitezen. Puntu altuarekin bezala, aria hartuko dut, eta orain bi eraztun ditut. Kakorratza lehenengo zuloan sartuko dut, aria hartu, orain 3 korapiloak ditut, baina oraingoan binaka bildu ordez, 3 ari berdinarekin bilduko ditut. Eta hortxe gelditzen da lehenengo puntu ertaina. Errepikatuko dugu berriro, aria hartuko dut, hortxe ditut 2 puntuak, zuloan kakorratza sartu, aria hartu, eta 3 eraztun hauek ariarekin bildu egingo ditut, eta hortxe hurrengo puntu ertaina. Berriro ere ikusiko dugu, aria hartu, kakorratza sartu, hortxe 3 eraztunak, eta aurrera. Eta horrelaxe, amaituko dugu lerroa. Jarratu hori honekin jarraituz, puntu irristatua egiten ikasiko dugu. Puntu irristatua orokorrean ertzetan erabiltzen da, adibidez, txano bat egiterakoan, edo saski bat, edo poltsa bat egiterakoan, ertzei sendotasuna emateko, eta ere amaiera finagoa emateko puntu hau erabiltzen da. Hasi gaitezen, oso erresa da eta oso simplea. Kakorratza sartuko dugu lehenengo zulotik, aria hartu, eta hemen ja 2 eraztun ditugu, lehenengo eraztuna, lehenengotik, bigarrenetik pasako dugu, horrelaxe. Eraztuna hartu, eta lehenengoa bigarrenetik pasa. Aria hartu, lehenengo eraztuna, bigarrenetik pasa. Horregatik deitzen da puntu irristatua. Lehenengoa bigarrenetik irristatu egiten delako. Egin ditzagun pare bat gehiago, emaitza nolakoa den ikus dezagun. Ikusten dugu, katetxo hauek hemen ere ikusten direla, sendotasuna ematen dio ertzari, eta loditasun pixkat ere, eta elastizitatea ere murriztu egiten dio. Beraz, beti kontutan edukiko dugu txanoa egiterakoan, ertza politagoa eta sendoago utziko bait dio, baina elastizitate hori kentzen dionez, kontutan edukiko dugu. Beste erabilera bat, beste kolore batekin egingo dut, askotan marrazki modukoak egiteko orduan, beste kolorearekin egingo dut argiago ikusi dezagun, adibidez, puntua hemen hartuko dut, arroxa, eta marratxo bat marraztuko dut lanaren erdian. Marrazkiak egin daitezke honekin, hori ja gure irudimenak esaten diguna, gure gustuen arabera. Ikusten duzu, zein erresa den puntu irristatu hau, eta egiten dugun heinean marra bat. Marrazten da, oso marra polita. Formatxoak amigurumia egiteko ere erabiltzen da.
Jertxe batean, adibidez, jertxe hori batean, gero marrazkiak egiteko orduan, oso tresna erresa eta sinplea da. Ematen zaion beste erabilera bat, borobilean kakorratzean ari garenean, borobila amaitu baino lehen 6 puntuak, puntu baxuak eginak dauzkagunean, lehenengo puntutik kakorratza sartuko dugu, aria hartu, eta hau, hemendik irristatuko dugu, eta horrela gelditzen da, borobila ondo amaitua. Hau beste gunean azkar ikusi genuen, baina errepasatzea ere komeni zaigu. Puntu irristatuari ematen zaion beste erabilera bat, jostea izango litzateke. Adibidez, jertxeak egiten ditugunean, edo bi pieza elkartu nahi ditugunean, kasu honetan, bi ertzak elkartu nahi baditugu, bi alde zuzenak bata bestearen kontra itxatxiko ditugu, eraztuna hartu, eta bi aldeetatik sartuko dugu kakorratza. Aria hartu, eta lehenengo puntutik irristatuko dugu. Berriro ere, aria hartu, eta hau, horrelaxe, irristatu egitingo dugu. Gehiago, beste aldera iritsi arte. Horrela, adibidez, mangak edo jertxearen gorputza, honetan elkartu daitezke, adibidez, hau, honi buelta emango genioke, eta hortxe, badaukagu manga amaituta, eta korapilloak barrutik geldituko lirateke. Hortxe puntu irristatuaren beste erabilera bat. Ea errepasatu ditzagun, gaur ikasi ditugun 3 oinarrizko puntuak. Puntu altua, puntu ertaina, eta puntu irristatua.